Bueno, gaur bi pelikula ikusi ditugu sekzio ofizialean. Alde batetik ikusi dugu Alberto Rodríguezen Los Tigres, thrillerra, Espainiarra, eta bestalde batetik Arnaud Desplechin frantziarraren De Piano, pelikula ultra erromantikoa edo turbo erromantikoa, eta bueno, hasiko naiz lehendabiziko pelikulatik. Alberto Rodríguez gurean ezagun egin zen La Isla Minima egin zuelako, thriller eder bat zen, eta bueno, orduan erakutsi zuen thrilleraren gakoak eta tempoak eta horrelakoak ulertzeko daukan habilidadea, eta pelikula honetan ere nik uste thriller bikain bat atea zaiola. Da pelikula bat daukala zeatik ez apasionantetik edo thrillerretik bigarren zati osoa eta izugarri larri eramaten zaitu. Eta lehenengo zatia da gehiago personajea presentatzekoa eta bastante sakona, bastante interesante intzait, ze berak erretratatzen du urpekarien edo ontzioletan eta petroleretan urpean lan egiten duten urpekarien mundu hori, eta nire ustez oso polita egin du. Nire gainera itxasoan girodutako zinema beti gustatu izan zait asko, eta nire ustez pelikula hau dala genero horretan, itxasoan kokatutako eta itxasoa bera personaje bilakatutako pelikula horien artean, ale oso ederra. Antonio de la Torre da personaje protagonista, Barbara Lenirekin. Niri Antonio de la Torre asko gustatzen zait eta pelikula honetan bikain dago. Barbara Leni pixka gutxiago gustatzen zait, baina pelikula honetan bai oso ongi dago, naiz eta ez dakidan andaluziarren berdin pentsatuko duten, ze andaluziarren papera jokatzen dituzte, eta bueno, azento aldetik eta niri ez zaite gaizkiru ditu, nengoan izelako, eta ez delako hainbeste ezagutzen azentoa, baina momentu batean pentsatu dut, Huelva aldean eta ez dakit pelikula ondola jasoko dan. Baina, edozein kasutan, pelikula bikaina, batez ere bigarren zatian eramaten zaituena pelikulak bera jorratzen du urpekarien itolarri guzti hori, eta ikusa ere itolarri horretan eramaten du modu apartekoan, niretzako pelikula benetan bikaina. Bigarren pelikula da, pelikula erromantiko bat, eta harrituta gatu naiz, 2025 urtean horrelako turbo-erromantizismoa jorratzen duen pelikula bat, ez da pixkat anakronikoa iruditu zait, bere plantamenduan. Izugarri exaltatua da, erromantikoa, apasionatua, ez dakit, pelikula ez da pelikula txarra iruditu, pelikula erromantiko bat izatekoa, pelikula izugarri klasikoa, oso frantsesa, musikaren mundua daukana, lehendabiziko pelikulak itxasoaren paisaia ez daukan bezala, pelikula honek dauka musikaren paisaia eta ez dakit. Frantsesek badakite hori egiten, badakite musika sartzen zineman, eta esan dezakegu mikrogenero bat dela Frantziako zinema, baina bueno, pelikula kontatzen du hiruko baten historia, alegia, hiru lagunen arteko maitasun ezinezkoa, eta pelikularen hasieratik ikusten dugu hiruko horretan bat pixka sobran dagoela, eta pelikulak hori konfirmatu egiten du amaiera aldera. Orduan, nik sensazio dut pelikula guztian banekiela, gutxi gara zer gertatuko zen amaieran. Eta gero hor dago nire alabari asko gustatzen zen aktore bat, dala Frantziako gazten artean modan dagoena, François Civil izenekoa, oso ezaguna nerabain artean. Eta, holako telesail, Netflixeko telesailetan jokatzen ohituta dago, eta pelikula hau behar bat pixkat handia etortzen zizain, baina, ez dakit. Ez du ere asko desendonatu. Eta, aipatuko nuke baita ere Charlotte Rampling aktore oso mitikoa ere agertzen dela, ja oso edadetua, eta, paper polita egiten du, hola piano jotzaile divino, ja bueltan datorrena, eta bere buruaz gauza bikainak eta anpatuak esateko beldurrik ez daukana, desankomplejatua, zorrotza, bisexuala, personaje interesantea zen, baina, esango nuke pelikularen marruan, nota eder txiki bat,
edo esaten den bezala belarrezko brote txiki bat. Eta hori.